Ezker-Anitzak parte hartzen du aurtengo Euskaraldian, gure lantokia arigune bat da, eta ni hau bizi naiz, parte hartu zuek guztiok aurtengo Euskaraldian. Aurten ere, Euskaraldiarekin bat, Euskara gehiagotan eta gehiagorekin egiteko. Euskara gure hizkuntza delako. Egun hauetan batez ere, euskaraz egin, euskaraldira batu. Kaixo, Ines Benitez naiz, Zumarragako zinegotzia. Aurten ere nire izena eman dut Euskaraldian parte hartzeko. 11 egunetan zehar, euskaraz nirekin hitz egiteko aukera izango duzuen nahi duzuen guztiok. Beraz, animatu zaitezte denon artean euskarari behar duen bultzada emateko. Ni aurtengo Euskaraldian hau bizi izango naiz. Arabako Ezker-Anitzatik Euskaraldiari gure babesa ematen diogu. Parte harrizazu. Ni hau bizi izango naiz. Eta zu? Badator Euskaraldia. Parte hartzeko prest, belarri prest, hau bizi, ni belarri prest izango naiz. Eta zu, anima zaitez parte hartzera.